Egunon bertze egun berri bat hemen, bizikleta eskutan, kaskoa buruan, eta bertze etapa berri bateri aurre egiteko etorri naiz. Kasu honetan, Elizondon nago, gaur hasiko naiz Elizondon etapa berri hau egiten, Elizondotik Zugarramurdira bitarteko etapa bat. Bidin abertza arrautuko duten, hori misterio bat da, hasik nahi baldin baduzuen nerekin etorri, eta nerekin ikusi, prest, ni guazen. Egunon, Jasone. Egunon. Egunon. Lehendabiziko gauza eskerrik asko hartzeagatik, ordu momentutxo bat nerekin egoteagatikan. Ikusten duzun bezala, kaskoa hemen utzi dut, eta txirrindulari jantzia nago. Gaur etapa bat grabatu barra dut hemen Elizondon, gaurko etapa, hemendikan Zugarramurdirako bidea egin behar dut, etorri naiz. Bide berdea, trenbidea, tren txikito, denetikan aditu dut hemen bastan bidasoa inguru honetan, eta gaurkoan tokatzen zaiz, Elizondon egotea. Pentsatzu dut hemen ere bai, Elizondon jendia etortzen zaizula, hemen turismo bulegoan gaude, zu turismo bulegoko langilea zara, eta pentsatzen dut etortzen zaizkizula kanpoko jendia ere bai, igual pixkot hori, trenbidean ibiltzeko intentzioarekin, horrelako gauzak. Bai, etortzen dira, bai. Gehien bat izaten da turismo familiarra, gehienak aurrekin etortzen dira. Batzuk aurre oso txikiekin. Eta orduan, oraindik trenbidea Elizondoraino iristen ez denez, eta hori, oso familiarra denez eskaera hori egiten duen turismoa, Doneste bera bialtzaitut. Gehienetan beraiek plana hori baldin badute, gehienetan bizikletekin etortzen dira. Baina bestela, Doneste ben badago aukera alokatzeko. Bai, hori zuk erran duzun bezala, hemen Elizondon bertan, Doneste bera joateko Oronozera hurbiltzeko bide berde hori oraindik ez dago, Oronozen gelditzen da. Oraindik ez dago. Hori da, baino badakizu zerbait ere proiekturik Proiektua badago, badakit ere proiektua Europan dagoeneko onartua dagola, beraz handik bidali behar dute subentzioaren zati bat, kostuaren zati bat. Eta nik uste dut laister izango dela aukera Elizondoraino etortzeko. Eta horrek, errestuko du, ze jende asko etortzen da udan batez ere eta aste santuan. Hori erramarnitzun, bastanera. Suposatze dut hemengo langile izan eta udaran, badakigu bastan baiarak ere ze tirada daukan, eta ez bakarrikan bizikletan ibiltzeko hori, baizik eta historia ematen duena, dena, baino bizikleta badauzu, zeolako turismoa bizikletan ibiltzen dena? Bada jendea etortzen dena bizikletarekin. Bada. Eta gero, bada ere beste turismo bat, ja agian gazteagoena edo sasoiago dagoen jendearena, eta horiek mendi bizikletakin etortzen dira. Hori da. Orduan, mendi bizikletakin etortzen dianak aukera badute, ze bastanen ibili daiteke, asko, mendi bizikletan, baina ez daukagu ezer markatuta. Ez dago marka. Ez dago markarik. Orduan, badugu planotxo bat, plano hortan agertzen dira bidezi-hor, pista guztiak, eta horrekin pixka bat azaltzen diet nun ibili daitezken. Pertsona bera etortzen diena bakarra do taldean, beraiek egin barko dute ikusi mapa hori eta zekera erranduzun bezala. Esate izut, markatuta ez dago, baina plano horrek laguntzen du desente. Eta gero daude, karreterako bizikleta egiten dutenak, eta horiek horientzat badagoela aukera. Karreterako bizikletako ere jendea etortzen da, eta onat sartzen zaizu ere galdezka informazioa zer egiten alduten, eta hor markatua edo, hor badago aukera gehiago, ze, izpegiko bidea aski politia da ongi entrenatuta bazaude, ora bideakoa ere bai, urrutitik iristen badira honeaino, Otxondoko eskuina teatzen den karretera hori ere oso politia da, Karretera zibiltzeko aukera gehiago badago. Gaur uste dut orain ez zurekin egon eta gero, bizikleta, kaskoa buruan jarriko dut eta bizikleta hartuko dut, eta
errandi zuten bezala, Zugarramurdira joango naiz, eta seguraski Otxondotik pasatu beharko naiz, dena ongi joaten zaiten, eta hori. Eta, bueno, badakigu turismoa etortzen dela Elizondora Baztan Baiarara eta hori, eta aldiz, adibidez ja pixko bat pertsonalki, zuk bizikletarekin ze lotura izan duzu, baduzu, beti txikitan denak txikitan igual bizikletan ibiltzen hasi izan gara. Ni bizikletan ibili izan nintzen urte asko, ze nik karneta oso berandu batean du. Honea etorri nintzanean, eta bitartean bizikleta zibiltzen nintzen. Bira. Osa, bizikleta izan zen zure garraioa, eraten dala, oaindik badaukat bizikleta, lehenengo bizikleta ganbaran daukat oaindik. Igual orain ja balorea handia izanen du. Niretzat badu, berez bizikletak ez du askorik balio, baina niretzat badu. Baina oso berandu ateran unik karneta, banituen 29 urte, eta ordura arte beti bizikletan ibiltzen nintzen. Eta orain ere badut bizikleta. Eta tarteka bidegorrira joate geha. Baina nik orain karreteran beldurra pasatzeet. Bai. Orduan, ez dakit, gustatzen zai lasai ibiltzea. Claro. Baina, oraindik hor daukat eta asko ibili naiz, bai. Aipatu dugu, ez dakit planoak edo badauzkazuen, erranduzu ez, igual markatuta ez daude mendian, baina bai, hemen zuk badaukazu plano horik bizikletako hori nire irausteko edo? Gero, ez dizut esan, baina badago Xaraka, enpresa txiki hau, eta honek bai egiten ditula mendi bizikleta egiten du gaina, eskaintza hori badu. Hau zer da, gidaria, egiten ditula mendi bizikletako ibilbideak, eta... Hau ere, noski, hau ere turistei ematen diet, batzutan esaten diet, ez dago markatuta, plano hau ondo badatorkizue ongi, eta bestela, Xarakari deitzeko aukera ere badago, bera gaina moldatzen da edozein egoeretara, eta nik uste dut, aukera politxea dela. Pues igual, hemen zurekin bukatuta gero, saiatuko naiz berekin harremana egiten duten, eta zerbait ere laguntzen dian, kasualidadez igual posible du, eta nerekin etortzeko gai da, así que, pues hau. Gainera berak esango dizu pixka bat ere, hori ze helbururekin hasi zen, eta ze ibilbide egin duen. Nahiko berria da, baina ja baditu urte batzuk, eta nik uste dut oso ongi lan egiten dula, eta batez ere, oso ongi egokitzen delako jendeak nahi duenera eskatzen. Bere mailara edo hori, ez? Ongi, pues hau kontuko dut hemen. Bastan da, beraz, bastan ezagutzen du oso ongi. Perfecto. Pues gero deituko jo, eta aukera dagoen. Badakizu hemen Elizondon, edo Baztan Baiaran, bizikletarekin zerikusia duten ekitaldiren bat edo zerbait antolatzen den edo badago martxarik, zikloturista martxarik edo zerbait ere? Ez, batzutan egin izan dira, adibidez korrikaren inguruan egiten dira kilometro batzuk bizikletan korrika iritsi baino lehen. Eta gero orain bai udala pixka bat bultzatzen ari dela bizikletaren erabilpena. Hemen adibidez bizikleta moldatzeko edo tailerrik edo zerbait edo puntoren bat Bidasoako bide berdean, Baztan Bidasoako bide berdean, gune batzutan, Irantzu Pastorrekin solastu dut, uraren baiaraken barrenean sartuta dagoen, olako elkartea da, pixka bat hori bultzatzeko ezagutzera, turismo jasangarria mantentzeko, eta ikusi dut olako punto batzutan daudela bizikleta moldatzeko olako punto txiki batzuk momentuan zuk egiteko. Hemen badago zerbait ere... Naiz, hausartzen esatera ez dagoela, baina nik ez dut ezagutzen. Nik ez dut ikusi igual. Bai, ez dakit nik ere badagon. Jakingo du, Xarakako, jakingo du seguru, baden edo ez den. Bale, agitzongi, pues nire partetikan pila bat lagundu diazu, informazioa ere bai, ez dakit zuk zerbait ere antzi zaizun, edo zerbait ere komentatu nahiko balin bazenun, ez dakit bizikletari buruz, edo orokorrean igual Baztan Bidasoa, Baztan, turismoari buruz, zerbait aipatzeko balin baduzu, edo... Batez ere, hori, olako proiektutxoak gustatzen zaizkit niri. Bizikletan ibiltzea, hori, irantzuk esaten zizun bezala, turismo jasangarria bultzatzea oso garrantzitsua. Ja, hori da, hor gelditzen da. Jende asko etortzen da,
Eta bueno, pixka bat markatu beharko litzateke ze turismo mota nahi dugun. Hori da, ongi da. Hori pixkot ekonomia mugitzeko hemen leku herri txiki hauetan eta... Bestela azkenean bukatzen dugu parkinak egin eta parkinak egin, eta bueno, hori ez da... Hori da. Jasone, eskerrik asko. Erran bezala, oaintxe bertan xarakakoari telefonoz deituko diot informazio eske, eta kasualidade izalko balu neri lagundu hobekigo eta horrela ez naiz galtzen, eta enteratuko naiz hemen baztaneko edo inguru hauetaz zer gehiago, beraz, eskerrik asko, eta zer moduz moldatzen naizen bidean, eta ikusiko gara eta kontatuko dizut, eskerrik asko. Oso ongi, ederki. Ale ba, aio. Gero arte. Bai, Eneko, egunon begira, Ibai Iturria naiz, nago Elizondoko turismo bulegoan, oraintxe bertan egin nahi dut etapa bat Elizondotikan Zugarramurdirako bidea mendibizikletakin, eta aipatu dit, zu hor ibiltzen zarela mendibizikletakin gidatzen eta horrelako gauzak. Ez dakit, zu preste egongo zinen erekin orain ez dakit harrapatzen dizuten ongi edo ez, baina aberre ingo zenuken erekin etapa bat. Bai? Bale. Bale, pues espetuko dizut hemen Elizondon eta elkartzen gara. Bale? Bale, eskerrik asko, venga, orain arte, agur. Egunon, Eneko, zer moduz? Ongi. Joder, telefonoz erran dizuten bezala, eskerrak arrautu dizuten ongi telefonoz, supongo itxin zinela. Hemen txibizire eta sorti izan duzu. Erran dizuten bezala, gaur nago hemen Elizondon, gaur tokatzen zaite egitea etapa bat hemendikan Zugarramurdira, orduan uste dut zu izango zaila nire bidelagun hoberena, arrautzen aldutena hemen, egiteko bidea hau, ez? Osa, zurekin ez naiz galduko. Ez, galdu, sufritu egingo duzu. Bai, seguro. Ez da bertzi, maldei bertzi. Nik uste dut zurekin ere, bi pertsona eraten garenin, zerbait ere lasaiago edo azten zaela maldaz, eta egiten daldugula hitzez hobekigo. Egingo dugu zerbait. Bale, aitzoki, orduan, hemen gaude txokotoko zubian, eta joango gara, ez? Nondikan hasiko gara bidea? Bai, joango gara hemen dira Elizondoko plazaldera. Bale. Eta horti ja, hasiko gara mantxo-mantxo ja... Sartuko gara ja beruan, sartuko gara. Horixe, bai, horko egunekin, perfecto. Pues guazen orduan, ez? Vale, guazen. Venga. Bueno, Eneko, erran duzun bezala Elizondokoa zara zu. Horixe, bai. Elizondokoa zara, hemen bizi zara, ez zara hemendik mugitu, orduan izautuko juzu hemengo lekuak nahiko ongi, ez? Bai, hori da. Niri gustoko dutena da mendin ibiltzea. Eta hortaz, ezagutzen dut xoko de jente. Zurera guzteko modukoak. Ongi, orduan hortan gaur ez dut inolako problemarikan ez galtzeko eta izautzeko pixko gehiago ere bai, Elizondo Baztango baiara ere bai. Zeren Baztango baiarak Elizondoz aparte, batxu bertzelako herri pila bat hemen, ez, Baztanen? Bai, Baztanen, Amagortz herri gara. Hau da, letxekoak. Amabos herri. Bai, Amagortz herri gara, Elizondo bertan aldugu dela kapitala, ez da hola, baina bai da kapital administratiboa, eta bertze herri txikixagoa dire. Nek aparkatu behar du. Bai. Amabos herri. Hoxe. Eta erran duzu, ez dela kapitala, baina hartzen aldela kapitala bezala, zer da, hundiena delako, dorrelako zerbait ere? Bai, hemen Baztanen gara ikasi 8.000 biztanle. Baztan guzia, baiara guzia. Baiara guzian, eta Hemendik. Baztan guztian 8.000 kasi, eta Elizondon iaia 3.000 gara. Mira. Eta bertze gainerako herrietan, bertze 5.000, kasi. Osea, hemen gainera ikusten dudagatik, edo badakitenagatik, Baztan baiara sartua dago hor mendizinguratutako baiara bat da ere bai, hemen bide pila bat egongo da, bai bizikletan ibiltzeko, oinez edo zer gauza, ez, korrika. Bai, alde hortatik, suertea dugu, ze azkenean herri ingurue bai diren laguago, eta horti normalean paseoak eta lesterkiteko eta ongi dago, eta horti goiti, dena malda. Ikusi dut,
herrian, pasatu gara herritikan ere bai, Elizondotik, guain ari gara teitzen, marka pila bat, bai, txuria eta gorria, hori da mendiko Gerre-Amekako bidea ere bai, Gerre-Ameka hemendikan pasatzen da. Bai, hoxe. Eta gero ere bai ikusi dutenez, gezi horia. Bai, hori da, Doneiako ebidea edo Santiago bidea ere mendipazten da, Baionatik hasi eta harrera daien bidea, Kamino Baztanez edo Baztango bidea bezala zautzen dena. 109 kilometro, eta, bueno, gero ez da jende gehiago egiten du. Bai. Ze azkenean bertzea masifikatuago daudenez, honek oinik badu bere xarma, ez? Hemen Baztan Baiaran ere, orduan erraten aldugu ere, turismo pila bat ekarriko dula, bai, kirol atletik eta gehiago turismo, ez dakit, bisitak eta horrelako gauzak, ez da? Bai, hoxe, bai, hemen batez ere momentu puntualetan jende handiz tortzen da, eta baita ere urtean zehar ere, gero ez da gehiago, asteburuek, eguraldien arabera jende handiz tortzen da, eta jendeak bilatzen du olako gauz berexiek, ez? Bai, oinezko ibilbideak, bisitak, eta olako aferak. Eneko, guain lasainago, baina hori maldatik ekarri didazuna. Errandatzu, totzandako berena malda. Jo, hasi Elizondotik ateri eta lehendabiziko gauza malda. Erran bezala, Elizondo 200 metrotan dago, eta gaude 400 zerbaitetan, malda hori atrabarra da, gero hemen gozatzeko bizta goetaz. Eta ikusten dutenagatik, hango mendi punta horiek edo hori zer da, hemengo mendi esanguratxonetako bat? Bai, hori Alkurriuntzen da, ondokoa Betarte, eta justo eskuinaldean dago Otxondo, eta Aratagazi. Han dago ertaldugu Pirinioetako muga, eta horti behitia Urdazubi eta Zugarramurdi. Hori da, nire helburua, Zugarramurdira lehendabizi pasatu behar naiz, Urdazubitikan, ez da, Zugarramurdira joateko. Hoxe, bai, dimizko ere Urdazubi eta gero Zugarramurdi. Igual denbora baldin badut kafe bat edo pintxo bat hartuko dut eta indar berritu azkeneko tramua egiteko. Ikusten dut, bizikleta ongi prestatua zaudela, pentsatzen dut bizikletan ibiltzen zarela. Bai, zerbait bai. Zerbait bai. Bai, suertea edo desgraziz, ahonditzetan. Pixko bat ofizio momentuz alde batera utzita, guazen erratera afizioa, zu txikit noiztikan hasi zara edo bizikletan ibiltzen edo txikitatik egiten zu bizikleta? Lehenago txikiten beti ibiltzen ginen bizikletan, baina aize gehiago, aurrek normalen ibiltzen diren, lehenago aize gehiago. Eta gero, mantxo, inguruen dugu suerte inguruen olako bideak izateaz, eta horren erresa da afizio hartzea. Claro. Eta gero, mendiaz aparte, pentsatu nahi dut igual hasieran gehiago, erramar nun trenbidea edo, tren txikito hori suposatzen zen, tren txikito etortzen zen Irundik Elizondoraino, baina bai egia da oronozen gelditzen dela, mozten dela. Bai, orain bertiztaraino dago, bakite proiektuen dagoela. Hemendik gutire jakingo dugu gehiago, espero dut dengoen aigatzea. Baina gu bide berdi ez dugu izan. Ez duzu izan. Hemen gehien bada inguruko herrietara gatia eta horti goiti. Osea, igual, claro, txikitan ere bide berdera joateko edo betire joan marratzineten karretera nagusitik. Normalean, Elizondo inguruen, Lekalo Zaldera, Irurita, Artzain, herri horietara, hor badire bide pile bat eta hortik errexi bat altzara trafiko gabe. Hori da. Eta mendia pila bat, mendiko ruta pila bat egongo dire. Bai, pile bat. Hemen egierteko bastane badire kasi 1000 kilometro pista. Bai, Eta horrekin bakarria, teknikoki zailak ez direnak, eta hortik bidexen da, bertze. Eta mendi bizikletaz aparte, karreterako bizikletakin ere bai ibiltzeko olako portu batzuk ere bai egongo dire ere bai, ez? Hemen ere, trafiko aldetik dire leku lasaiak, beti kotxe izaten badire, kotxe pasten badire, kasu mamardara, baina izpegi, Artesiaga, Orabide ingurue,
suertez, iparraldera ere errez pastan gara, eta alde hortatik, suerteare. Eta, ikusi dut, fijatu naiz, zaudela bizikleta bezala, ongi ekipatua ere bai, arropa. Bai? Eta turismo bulegoan aipatu bezala, eta ez dizut galdetu, zer da xaraka? Xaraka da nire ofizioa. Hori da. Ez berren duzun bezala, afizioa eta ofizioa, biek elkartzen dire nire bizien. Eta, bueno, nire proiektu txikie, lau urte baten dut. Lau urte, ja, Bai. Eta konten, bueno, inguruko xokoak jende irakusten, bai bizikletaz eta oinez. Hori da, bizikletaz ere bai egiten duzu orduan. Bai. Normalean, ibilbide autogidatuek egiten dut, gehiago. Eta alde hortatik, leku esanguratzenak erakusten jendeai. Gastronomia, kultura, Erraten aldugu ere, zure afiziotik bihurtu dela ofizioa. Hoi da, nazten dire gauzek. Gero ere bai, ura edateko botilan ere bai, duzu ere bai zure enpresan logotipoa, sikerra nahi dut, dena duzula al milimetro hor, Azkenean mantxo gaten dire gauzek zertatzen eta, hasieran ez nuen olako deus, baina, Claro, eta bizikletan ibilki gara, nabari da maldago itzenatik garela. Bai. Turismoa, ez? Bizikletako turismoa, Baztanen, badago. Zuk ikusi duzu, Bai. Zure enpresara etortzen dire eta lana badago. Bai, ez Baztanen, Baztan bidazoa baiara guztien. Jendea, normalean, 180 bueltatu nahi du. Eta gehienak bueltatzen da. Ze normalean, olako lekuek ez dakigu zen suertia dugu. Bizigaren tokie, ez dugu haunditzetan baloratzen, baina kanpotik heldu den jendea, txunditu elitzen da. Bai, ez? Bai. Hemen udaran, Baztanek edo Elizondo edo, onguruko herriak ere bai, kriston tirada dute ere bai, ez? Bai. Udan nabarituko duzue. Bai, hemen nabaritzen dugu, udaldia, estezainduek, zubiek, beti bada jendea, azken aldien nahiko neurrien. Zan dire, pandemia eta geroko garaioiek bai izan zela sobera, eta jende mota ere etzen egokiena. Ja. Orain jendea geroz eta kontzientzia gehiago gintortzen da, nire guztia beti bada Bai. denetik, baina, heldu denera, gozatzera eta normalen errespetuz, naturakiko eta personakiko, herrietako, dena egierteko, ez dut inongo arazi kontrakoa beti. Eneko hau zer da, azkeneko malda hundin arrautuko dutena? Azken aurrekoa? Beti pentsatu azken aurrekoa dela. Orduan, ez diazu erran barra dauden azkena o... Ez, beti izango da trampen bat. Egia da, eguna zoragarria tokatu zaitela. Egia da ere bai sortia izan dutela zuri gaur telefonoz deitu eta itxian arrautzia. Bai. Eta galdetu nahi dizun, bide hau egiten ari garena, bide zabala da, ematen du zerbait ere zaindua edo, behintzat, kotxik edo ibiltzen alko direla ez dakit baimenduta dagon, edo mugatua dagon. Hemen bagarrik bertakoa barridia gertzen zaiona, kotxe zibiltzak dire. Bizikleta oinez, nahi duenak hartzaldu bide hau, baina bagarri baimendutakoak, eman dire baserri batzuk, hemen dugu tire pastuko gara batera. Bertakoa doike, baina bertzena ez ezin da. Otaz bizikletan ibiltzeko leku gora. Ze aurkitu naiz, adibidez, Bidasoako bide berdea egiten. Irantzu pastorrek aipatu bezala, gure bide berdea, edo Baztan Bidasoako bide berdea, Europan dagoen bide berde diferentena da, zeren, da bide berde bakarra, baimenduta daudela kotxeak eta pasatzea. Bizilagunen gatik eta dena delakoa. Horregatik galdetzen dituen,
honengatik. Ez, alde hortatik antzekoa da, hau ez dela bide berde bat. Hoi da. Baina bai, pista hau, baserri daude pista baino lehenago. Aha. Eta hortaz, hau azken handitzetan erabiltzen da ere, zuten dako eta, bomberoa eta leku hauetara llegatzeko. Bertzen zinezko izango zen. Baina ezin du solastu. Bale. Azken aurrekoa, bai, oroitu. Azken aurrekoa. Espero dut, hau eta gero, zuei, malda beti izatia, eta arnasa hartzeko kapaza izatia. Pues eneko, niri pila bat gustatu zait zure laguntza, eskertzen dizut pila bat, zure denbora nerekin partegatzagatik, eta irakutsi diazun guztia erakusteagatik, eta pues, segi lanian pila bat, seguro izango duzula gero eta lan gehiago, hemengo parajeak dire izugarriak, eta biziketan ibiltzeko batez ere edozein kirola egiteko ere aukera ezin omea, así que eskerrik asko zuri, bai, bidelagun izateagatik. Nahi duzun arte, izu. Bai, kontatuko dut zure kontaktua gordeta daukat, así que noiz baitere deituko dizut zalantzaren bat edo baldin badut. Pues bertzelako bideak egiteko horrelako zerbait. Bai. Malda eta gero, hau da ja, zelaia ez? Bai, nabaritzen zaiz horpegin, bai. Nabaitzen zaitena arnasan ere bai, hasi que probestuko dut, pues, jazta, hemen despeditzeko nik hartuko nire bidea, zuk hartuko duzu zure bidea, suertea izan dut, goizian telefono zurekin kontaktuan jartzea eta itxian zinela, eta pres egotea ere bai nerekin bizikletan ibiltzeko, eta paraje hauek erakusteko, hasi que nire partetik eskerrik asko, ongi pasatu dut, pila bat irakutsi didazu, eta pues, segitu lanean fuerte, eta segurago izango duzula lan pila bat, hasi que disfrutatu zure ofizio bihurtutakoa. Hoixe, bai, saiatuko gara, mila esker eta animo, bai, hemen dira politen abiltzen duzu, azken aurreko maldain duzu, hasi que kasi dena behiti da. Espero dut, bertze maldarik ez izatea, bertzelaz, aietzen aizenean, zugarra murdira aietutakoan, pintxo bat merezi dut, ezta? Hoi seguro. Zure omenez hartuko dut pintxo bat. Gonbidatzen dut. Vale, eskerrik asko haunitz eta ager ikusten garen hor barna, mendian bizikletan, korrika edo oinez edo dena delakoa. Ederki. Otxondora aietu naiz ja, eta hemen ja ikusten denez ja garbigo dago, eta grabatzen hasi naiz, zeren orain arte etzen deus ere ikusten, eta ez dut deus ere grabatu. Así que guain lagundu ziazue Urdazubira bajatzen, eta gero ja Zugarramurdirako bidea hartuko dugu, así que hemen ja bistak politak dire, eta espero dut ez galtzia. Beraz, aber zer moduzko bidea dago. Egia errateko, Otxondorako bidean, malda guzian etzen deus ere ikusten eta erreferentziak galtzen dire, ez duzunez ikusten inguruko pues, bistak eta distantziak, orduan ez dakizu zenbat denbora gelditzen edo ze distantziatara duzun zure hurrengo helburua. Poliki bai konturatzen zara, lainua gerota gutxigo dagola eta horrek ere idea bat emate dizu. Eta, bueno, ben ja aietu zarela, aietu naiz Otxondora, eta ja ikusten dena garbi dagola. Así que guain gelditzen zaitena da, eneko kerran bezala hartu eta betira bidea. Eneko kerran duen bezala hartu eta betira bidea hartu. Joango naiz eskuinako, hemendikan hobekigo, hemen ez dago zulo haunitzik.
igual, ez duta. Hor ikusten dut herri bat, eta pentsatu nahi dut hori izango dela Urdazubi. Egiarran oraindik ez dut inorrere arrautu. Ez oinez, ez korrika, ez bizikletan, zaldian, epa. Guaina erabaki behar dut, aber nondikan hartu behar duten, ezkerretik. Paratzen du Urdazubi SL bat da, sendero lokal, lau kilometro uste dut, ez dakit, lau paratzen duen. Eta bertze sendero bat, baitare Urdazubira, joaten dela hemendikan, eta jartzen du bertze lau kilometro. Orduan mapa begituko dut eta erabakiko dut nondikan bajatuko naizen. Eskuinetik joango naiz, zuzenagoa da. Eskuineko bidea hartu dut, mobila hartu dut ikusteko aber zein den bideriko berena, eta iruditzen zait hau dela zuzenago bajatzeko Urdazubira, eta antza denez bidea ongi dago, hasike segituko dut hemendikan, hasike aber zer modu zaietzen naizen. Hor ja lehendabiziko aldiz ikusten dutela itsasoa, horrek erran nahi du norabide honin joakin naizela, hasike guazen. Hemen ikusten da orain antzematen da lurzorua dagola berriki asfaltatu bezala edo konpondua, egon direla lanian. Ez dakitena da, honek suposatuko duen ja Urdazubira hurbiltzen ari naizen edo ez. Ez dut ikusi bertzelako kartelik eta deus, ordu zalantza aietuko naizen edo ez, baino egia da, hemen ikusten dela oain berriki harriak bota dituztela eta pista pixkoz moldatu dutela. Guazen ikustera antzinago zer dago. Egia da, pista bastante zabala dela, orduan erosoa da hemengo bajada. Hemengo jeitsiera erosoa dela erraten alda. Ointxe pasatu dut malda bat, jeitsiera bat bastante aldapatxua. Eta freno bastante erabili dut. Hemen ja momentu zelaiagoa dago. Eta, Urdazubira hemen badut kartel bat. Hala, bira kartela. Batzen ikustera kartel honek zerraten duen. Kartela, Otxondo jipi, Urdazubi kilometro bat. Urdazubira kilometro bat. Hortxe kartela, hasike bideon hartu dut, segituko dut antzinera, gainera segitu harra dut marra, txuriek eta berdeak. Kilometro bat. Guazen. Hemen ja asfaltatuta dago, hemen zementozko bidea da. Hori de bai seinale bat da, igual herrigunetik hurbilago nagola. Pentsatu nahi dut hemen ere, bera hor ikusten dut ja Urdazubi. Aietu nahi, aritu naiz, ez naiz galdu. Eskerrik asko eneko, zure argibideak ongi etorri zaizkit. Eta Urdazubi herri polita dago hemen zoko-zokoan sartuta. Poliki bajatuko naiz, nire freno ensoinua sartuko zaizue, baino ikusten duzuenez gainera hemen aldapa dago, bustia dago lurra ere bai, eta bueno, ez da erresa kudeatzea
hemen dena. Baina ja ikusten dut herria, ez dakit atzeko kamaratik ikusten duzuen herria edo ez, momentuz ez da ongi antzematen zuhaitzekin eta, baino bai, haietu gara ja. Eta ja geldituko zitzaigun bakarrikan, Urdazubitik ateri eta Zugarramurdirako bidea hartu eta gaurko etapa bukatutzat emango dugu Zugarramurdin. Asi eske disfrutatu bidaiaz. Jazta, ja azkeneko malda hondia, beti, eta listo. Haietu gara. Eta orain txartuko naiz, hemendikan. Hortikan igual. Hemendik. Iepa, egunon. Hoi bunker bat, ez? Edo, bai. Eta haietu nahi Urdazubira kanadiense zubia, eta listo. Eguraldia egiarran ateri zait eguraldi bikaina, biztak izugarriak ere bai, así que, bueno, pues ja gelditzen zaiten gauza bakarra da, begitu pixkot herria eta Zugarramurdira bidea hartu, así que segitu nerekin. Gero arte, uste dut ja ari naiz aietzen Zugarramurdira, Arxuria ikusten dut nire antzinin, eta bai, hemen ja Zugarramurdira aietzen ari naiz. Erraten aldut etapa hitz polita izan dela gaurkoa, goiza freskoa lainua sartu da Elizondon, Mira, Zugarramurdi batzen du hor. Eta egia da gero Otxondora goitzea, ba hori erran duten bezala, ez? Lainoa zegoen, etzen deus ikusten, dena malda zen, baina behin ja Otxondora aietu nahi zenean gero Urdazubira bajatzeko, pues, pista zabal erresa, eta denbora 10 minutoz edo aietu naiz Urdazubira, eta ja hemen Zugarramurdiko kale nagusia nago, plazara, uste dut azkeneko malda igo beharra dudala, eta erraten aldugu gaurko etapa ja bukatutzat, eta listo. Etapa bukatzeko malda. Hemen Goitin Ezkerrin eliza, eta hau izango da Zugarramurdiko plaza. Listo, bukatu dugu gaurko etapa, hemen nago Zugarramurdira aietu naiz, erran bezala gaurko etapa Elizondon hasi dugu, eta Zugarramurdin bukatzekoa genuen, bidetik pasatu gara Urdazubitik, eta denetik izan dugu, goiza freskoa, laino tartean sartu gara, lainopean, eta gero Otxondora, ikusi duzen bezala, Otxondora aietu garenean jendena argi zegoen, eta hor disfrutatu dugu hemen eman digun biztaz, así que nik hemen uzten zaituztet, eskerrik askor nerekin segitzagatik, espero dut irudiak eta dena gustatu izana, eta ikusiko dugu elkar, hurrengo etapan. Gero arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.